Eta Josu, ongi etorri, zer modu? Ondo. Pixka pisatzeik, atxarrorrek, zenba pisatzeik? Ba, ez da, izena pisatzen duen, baina uren barrun batez. Uretan, aurre harki, ez da, laundu iteik, ez da? Bai, horre bai. Eta, adibidez, horrekin nua, hola, sirena bezala, ez da, igeri jan, Karo, bai. bian kakekarrekin, eskuak kintzeitek? Eskugola, guran. Osa, geldikan, Bai, osea, bai. ura puskatzen, Bai, hegazkina bezala. Ba, más o menos, bai. Vale, arraia bezala, hola, punta garri eta ura irikitzen Bai, orduan, hidrodinamiko. Hidrodinamiko, aila. Egatz igerik eta. Hoi da, katxar horrekin, Nola idaztea, inglesez, oain inglesez hain beste ikasten egeala, inglesez nola ditzea, modalitate hau? Fin swimming. Fin swimming. Zenen fin da, aleta, orduan. Vale. Bueno, azkenen... Eta gazteleraz nola esango genilan? Natación con aletas. Natación con aletas. Con aleta o con aletas? Bakarra, ez da? Bueno, depende, modalidadea. Depende, vale. Bikin egin deik, Bikin egitea, orduan. Bai. Bueno, ikusi, tekarritu zula, bre bai banakako horiek, ez da? Bai. Horiekin bai ibiltzezea? Beroketa iteko. Beroketa iteko bakarrikan. Bai, bestela ez. Bestela ez. Eta zesan bernian, egatz igerik eta hau, seitendek, piztinan, ez da? O itxasuan, badakit bi modalitatea dela, batzuk itxasuan da bestia piztinan ibiltze dituk, ez da? Bai, lehen hau egiten ditun bik, Piztinan da itxasuan, mendia itxasua pizkatu utzita dugu eta guain piztinan bakarrik zentratzea. Oen piztinan bakarrikan. Bai. Vale. Eta ze modalitate ditutu? Piztinan barruan, egatz igeriketako zenba modalitate desberdin daude? Modalidade lau. Lau. Bai, Eta laurak ite aldituk. ez, bi aletakin dana ez. Bi aletakin dana ez, vale. Osa ite dituk iru, Bai, monoaleta deitzeko, nola deitzeko? Bai, monoaleta. Monoaletakin. Irue monoletakin. Vale. Eta ze hiru modalitate, zeintzuk dira modalitate horiek? Ba, izen da, urazaletio, iken dala tubokin, Bai? eta gero, botiak egiten da eskafandra esan dana, dala, ba, urazpitio, bai, 100 metro o 200, eta guaine 200 esartu du. Vale. Orduan, horik bai, eta 50 metro apnea ere bai. 50 metro apnea. Bai, Katxila, mar. Eta, zein jute zaiko beto, iruretan ibiltzea, izordun? bai, hobenak apnea hori eta botiakin. Botillakin da apnea. Bai. Eta tubuak zeitin molesta, o ze? Ez, baina uren gaine, osea, karo, botiakin da apnean juteaiz, urazpitio. Uraspitikan. Eta tuokin urazaletio. Urazaletikan. Orduan, oso diferentea nola dan, nik hobeto egiten dut azpitia. Vale. Osea, irik jo gustatzeik uraspitikan. Arraia bezala. Bueno, arraiak saltoka ibiltzituk izkina, baino. Batzu, bai. Onda. Bueno, lorpen eharrak lortu dituk azenengo garai hauetan, ez da? Bueno, Zein nahiko dia da, bai. indituken lorpenak, gu jakiteko, a ber. Bueno, aurreko temporada bukaeran, izan ginen mundialen, Bai? eta han, komplikazio batzuk eta gero lortu gendun parte hartzea eta, Zer gertatu ban azkeneko mundial, komplikazioa esatikan. bueno, gendun hegazkinen junginen Bartzelonatio Belgradoa, baina eskala Zuritzen egin da. Bai? Eta Bartzelonako hegazkinek galdu ingen, galdu ez, atzera hoentzan eta orduan Zuritzekoa galdu ingen. Jope. Horra ziuan trizkantza. Bai, gero Zuritzetio Belgradoa juteko ore, hegazkin bat bazeon, baina 3 pertsona bakarrik aitze ziena. Eta zema zinaten zuek? Amabi. Amabi, me katxila, mar. Orduan, 3 neska juntzien Belgradoa direkto, Bai? eta gero, 2 pertsona juntzien Atenasea, eta Bai. 7 Roma. Jobe, bai arra liu ahi. Bai, eta gero ja dana junta ginen Belgradoan bueltan. Vale. Eta, baino, ja, ze, behan du, o nola iritsi zinaten? Gara iritsi zinaten, o ze? Kompetizio hasi baina egun balden hau. Katxila, Euskal mar. pistina probatzeko eta ondo tortzen da. Denborakin jugun da. Eta, orduan, ze, zuan urte... Horrez eta buka guen dio arazoa. Oan dik ez buka garazua, ze gertatuan, ze gehiago gertatuan. Belgrado bai hautakon aleta danak Zuritzen gitu zien, reten ditutu aeroportu. Umen la marri. Oide kristu ahi. Eta, zeintzen duten aleta gabe? Ik ezin dek aleta gabe parte hartu, ez da? Ez, ba, eskerrak antzen den Tolosako 2 laun, Bai. Patxita Gregorio, da, hau ez dizuguen aletak, bereienak. Eta Patxita Gregorio ere bai aritzeitu gure lehiak eta hortan? Bueno, lehen hau entzuen beraiek beste kompetizio bat. Vale, vale. Da, hori nola antzeren, beheko zizuguen beraienak, eta bestela, ez da izango gondun. Katxi, lamar. Eta baino ezuan berdina izan orduan bestian aletakin, da historik, Claro, ez da? materiala diferente die, gogortasuneke bai, ez da iguala. Osa, egunero material batekin entrenau, da gero kompetitzeakon kanbiau, Gaizki, ez da hona izaten. gaizki. Eta gio esan dek piztinare ezin probatu, ez da? Claro. Hoi behan du itxizinaterako. Bai, berez, 2 egun lehena bai hau ezkeo, azkeneko egun hortan izango gendun denbora piztina juteko. Bai, Baina nola jau ginen aurreneko, oza, kompetizio hasi baina aurreko unen, bai. ez gendun euki denboraik piztina junda pixkaten ibiltzeko eta
Eta piztina, ze probatu inberra da, eza da berdina, zea, ordiziko piztina eta hango piztina. Batez. Ez? Zeratik, uran gortasuna, o zer aldatzen? Ez, baina azkenen... O kolorek, o bestiak, o zer aldatzen den gaur? Ez, piztinan sakonera katio uste dela, baina batzuk azkarroak izan dira beste baino. Eta, bueno, baita pizkat trampoline baita piztina batetik beste asko kamiatzen die. Ez dakit, baita gero bakoitza maniak, Neire asko, ez piztina kompetitu baino lehen probaitea. Karo, plaza probatu eta... Karo. Gatxila, mar.